Pentsio erreforma onartu du Frantziako Kontseilu Konstituzionalak. Modu horretan erretiro adina 62 urtetik 64 urtera luzatuko da. Ezustekorik ezean, erreforma irailean sartuko da indarrean. Goizeko ordu txikitan hartu da erabakia eta horrek haserrea eragindu alderdi eta sindikatuen artean. Horrez gain, atzera bota da 250 diputatu eta senatarien legea baliogabetu ahal izateko erreferendum proposamena. Orain, oposizioak bide estuagoa du erreforma gelditzeko. Ezkerreko diputatu eta senatariek beste erreferendum egitasmo bat aurkeztu dute eta kontseiluak maiatzaren 3an eman behar du erabakia. Kalean berriz protestek aurrera jarraitzen dute, baina gero eta indar gutxiagorekin. Intersindikalak 12 protesta eta greba egun antolatu ditu azkenengo 3 hilabeteetan, eta nekea nabaria da. Hori bai, maiatzaren lehenerako mobilizazio historikoa iragarri da. Kaixo eguerdion, iparraldeko pentsio erreforma onartu da Frantziako Kontseilu Konstituzionalak baieztatu ondoren. Macron presidenteak 15 egun zituen oniritzia jaso ostean aldizkari ofizialean argitaratzeko, baina kontseiluak erreformaren funtsa bermatu eta ordu batzuetara jartzea erabaki zuen. Horrek sindikatuak eta oposizioa haserrarazi ditu. Aiara Durreta. Pentsio erreforma baieztatu du Kontseilu Konstituzionalak eta ezustekorik ezean irailean sartuko da indarrean. Kontseiluak oniritzia eman zion erreformaren kontrako 13. greba egunean eta babestu eta gutxira gainera Macronek aldizkari ofizialean argitaratu zuen erretiro adina 62 urtetik 64 urtera luzatuko duen dekretua. Sindikatuei eta oposizioko alderdiei entzungor egin die Parisko gobernuak eta edonola ere ezkerreko diputatu eta senatariek beste referendum egitasmo bat aurkeztu dute eta kontseiluak maiatzaren 3an hartuko du horren inguruko erabakia. Eta sindikatuek babien bitartean maiatzaren lehenean dute begirada jarrita uste baitute egun horretan mobilizazioak gogortuko direla berriro. Eta gaurko egunean gainera Macronek agerraldia egingo du arratsaldeko 8etan Elizetatik. Etxebizitza legea onartzeko akordioa lortu dute EH Bilduk eta Kataluniako Ezkerra Errepublikanoak Madrilgo gobernuarekin batera. Legeak marko juridiko bat ezarriko du eta autonomia erkidegoek arau propioak onartu ahal izango dituzte, ura gehiago garatzeko eta batik bat alokairuen prezioa mugatzeko. Alokairuak mugatzea lortu dugu, baita ere etxegabetzen aurkako neurriak ezartzea lortu dugu, prezioen igoera KPIaren arabera azpitik egitea finkatu da, eta jabe handiak zein diren finkatzea laburbilduz. Teak itxi ditugu espekulazioari, inbertsio funtsei ere, atea iste zaie, eta pauso bada urrats gehiago eman beharko dira hemendik aurrera ere, baina bide bat markatu dugu, bide bat ireki dugu. Hainbat izan dira Bigarren Errepublika oroitzeko ospakizun ekitaldiak asteburuan. Hirugarren Errepublika eskatu dute hainbat indar politikok berdintasun osoa lortzeko. Eibarren ohiko ekitaldia eginda Ezker Anitza IU, Elkarrekin Podemos IU eta Euskadiko Partido Komunistak deituta.
ICOF Gasteiz film laburren festivalaren 2. edizioa martxan da. Apirilaren 17tik 22ra Vital Fundazioa kulturunean izango da festivala. Estatuko film laburren lehiaketa eta munduko zinemaldi onenetan eta Espainiako film laburren nazioarteko lehiaketan saritutako, izendatutako eta parte hartu duten lan zinematografikoen erakustaldia uztartzen ditu jaialdiak. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Frantziako Kontseilu Konstituzionalak erretreten erreforma onartu du azkenean. Eta horrela, erretiro adina 62 urtetik 64era giberatuko da. Ezustekorik ezean, erreforma iraian sartuko dela indarrean erakarri dute, eta horrek oposizioaren eta sindikatuen haserrea piztu du. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. Ça fait grève, blocage. Macron dégage. C'est le pouvoir. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait. C'est pas la pluie qui va nous arrêter. On se battra jusqu'au retrait. EH Bilduk eta Kataluniako Ezkerra Errepublikanoak akordioa lortu dute Madrilgo gobernuarekin etxebizitza legea onartzeko. Legeak marko juridiko bat ezarriko du eta autonomia erkidegoek arau propioak onartu ahalko dituzte, ura gehiago garatzeko eta batik bat alokairuen prezioa mugatzeko. Aiara. Alokairuen prezioen mugak eta etxegabeen babesa bermatuko omen duen etxebizitza legea adostu dute EH Bilduk eta Ezkerra Republikanak Madrilgo gobernuarekin. Legeak marko juridiko bat ezarriko du eta autonomia erkidegoek arau propioak hartu ala izango dituzte batik bat alokairuen prezioak mugatzeko. Alokairuari mugak jartzeko tresna bezala aurkeztu zuten joan den astean, izan ere erkidegoen edo udalen esku egongo da legeak aurreikusten duen mugak jartzeko aukera erabiltzea edo ez. Iparraldean abiadura handiko trenaren aurkako borroka hasi zutenetik 30 urte beteko direla eta Biriatun elkartu dira asteburuan Euskal Herriko hainbat ekintzaile. Bertan gogoratu dute iparraldean oraindik ez direla hasi abiadura handiko trena eraikitzen. Aldiz, salatu dute hegoaldean egoera bestelakoa dela eta agintariei eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. 30 urte daramatzate borrokan, abiadura handiko trenaren proiektua bertan bera utz dezaten exigituz. AHTA Euskal Herriaren historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialenetza dute. Eta behin betiko geldiaraztea lortu arte borrokan ariko direla zabaldu duten 4 haizetara Biriatun asteburuan elkartu diren Euskal Herriko hainbat ekintzaileek. Iparraldean oraindik ez dira hasi AHTA eraikitzen, aldiz salatu dute hegoaldean bestelakoa dela egoera, eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela.
Hegoaldeko arduradunei zentzugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Igrekoaren aurrekontuen 4.200 milioi eurorekin hasi zen. Orain baina 10.000 milioi eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lanak hasi eta 17 urtera, iaren 145 dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 110 inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Egungo krisi ekosozialaren testu inguruan ekintzaileek iritzi diote HTaren aurkako arrazoiek sekulako gaurkotasuna eta legitimizazioa daukatela. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko baliabide publikoak zaurgarrienen oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Ildo horretan ezinbestekoa iruditzen zaie abiadura handiko trena eraikitzeko lanak geratzea. Urtez urte atzeratzen doaz abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokienean gainera Jaurlaritzak Euskal Y-koa 2030erako lotua nahi du iparraldearekin. Horretarako ordea, Bordeleak ize zatia egitea beharrezkoa da lehendabizi. Frantziak Europako Batasunarekin 2030erako Bordele eta akize zatia egiteko konpromisoa hartu zuen. Orain baina 2052erako atzeratu du proiektua eta horrek are gehiago atzeratuko luke akizetik Bidasoaraino joango litzatekeen igarobidea. Euskal Y-koarekin batuko litzatekeena alegia. 2000ko hamarkadatik izan du oihartzuna abiadura handiko trenak, orduan hasi ziren proiektuarekin, eta 2010erako martxan nahi zuten, herritarreta batez ere ekologista askoren kezka kalbo batera utziz. Jada 17 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik, baina proiektua urtez urte atzeratzen joan da hainbat arrazoi medio. Sailburu, 4 urtetik 4 urtera, 2 hamarkadaz atzeratuz joan da Euskal Herrian egindako azpiegitura lan handienaren amaiera data. Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu Iñaki Arriolak ezarri du azken amaiera data, 2028a. HTaren ardatz atlantikoa gauzatzeko ordea besteak beste Frantziak Europar Batasunarekin hartutako konpromisoa bete behar du. Alegia, 2030erako Bordele eta akizezatia egitea. Macronen gobernuak baina 2052erako atzeratu du proiektua, eta horrek bete-betean baldintzatzen du Y-koa. Bordele eta akizezatiak 2030erako ez izateak are gehiago atzeratuko bailuke akizetik Bidasoaraino joango litzateken igarobidea, Euskal Y-koarekin batuko litzatekeena. Eusko Jaurlaritzak azken asteotan Atlantikoko makroeskualde baten beharra nabarmendu du. Horiala Galiziako, Asturiasko eta Kantabriako presidentekin Iñigo Urkullu lehendakariak lobby bat sustatu du Frantziari presio egin eta Euskal Herrirainoko HTA bultza dezan eskatzeko. Horiela arazteko lehendakariak mezu bat bidali zion Macron presidenteari. Frantziak Espainian duen enbaxadorearekin ere bildu da eta hemendik gutxira Urkullu Parisen bilduko da Frantziako garraio ministroarekin. Momentuz beraz arriskuan dago Europako ardatz atlantikoa eta ikusi behar Frantziak ezer azkartzen duenik. Ekonomia alde batera utzita eta politikan jauzi eginez, EH Bilduk azken legegintzaldiaren balorazioa egin du. Koalizioak Bilbon duen egoitzan egindako agerraldian Iker Casanova ahaldun nagusia izateko hautagaiak eta Bea Ilardia Bizkaiko Batzar Nagusietako bozeramaileak hitza hartu dute. Eta bertan egonda Aiara lankidea, zer berri dugu? Bai, horrela da, EH Bilduk Bizkaiko Foru Aldundiaren legaliaren inguruko balorazioa egiteko prentzaurrekoa egin du hemen Bilbon. Eta koalizioak argi du legeldi honetan 2 erotako politikak egon direla, batetik EAJ eta PSDenak eta bestetik EH Bildurenak. Izan ere, koalizioak ohartarazi duenez, foru gobernuaren politiketan ez da egon norabide aldaketarik eta bestelako politika batzuk defendatu ditu eta politika horietan 6 lehentasun lerro finkatu ditu. Trantsizio ekologikoa, industria 5.0 zerbitzu publikoak indartzea, mugikortasun eredu berria, gizarte kohesioa, berdintasuna eta feminismoa eta azkenik, erreforma fiskala. Aldundiak eta EAJak urte hauetan ematen dio etorkizuneko erronkei lehenaldiko erantzunak. Eta ondorioak dira Bizkaia hainbat parametroetan atzean gelditzen ari dela.
Horren aurrean uste dugu EH Bildutik bultzatu behar direla erantzun eta politikak egiteko modu berriak 3 ardatzen inguruan. Lehenengoz eta behin funtsezkoa iruditzen zaigu egoeraren irakurketa egokia egitea. Bigarrenik, politikak egiteko beste modu bat, eta hirugarrenik beste politika mota batzuk. Hauteskunde kanpaina bete-betean gaude eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuagoa dago. PPek eta UNPNek agerraldiak egin dituzte asteburuan eta bi alderdiek PSeren kontra egin dute. Leire Martínez. Nafarroako eskuina hauteskunde aintzin kanpainan bete-betean dago eta biziki zatiturik gainera. Alde batetik alderdi popularra, Núñez Feijóo alderdiko liderrak, Nafarroa bisitatu du asteburuan, Herriberan egin den ekitaldian eta bertan Sánchezen gobernuaren kontra egin du eta ozen errandu Nafarroko PSOErekin ez duela hitzarmenik egingo. Bertzalde, UPNeko zerrenda buru eta bozeramaileren Javier Espartzak PSOE Nafarroaren kontra ere hitz gogorrak egin ditu. Ematen du eskuinaren zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra izan dela PSOEren aurkako kanpaina. Programa marco autonómico. Esto es lo que ha aprobado y lo que ha presentado el PSOE. Pues bien, entre otras medidas, el PSOE propone que todos los ciudadanos tengan el mismo trato fiscal en todas las comunidades autónomas. Ni más ni menos. Y María Chivite es incapaz de decir nada. Pero el PSOE no sabe que Navarra tiene un régimen foral, que Navarra es una comunidad diferenciada. ¿No se han enterado todavía de esto o también lo quieren liquidar? Preso politikoen nazioarteko egunean, Euskal preso politikoen kolektiboak sakabanaketaren amaierari buruzko albiste luzea agurtu du. Eta hausnarketa batekin lotu du esanez, Euskal Herriko sufrimenduarekin amaitzea helburu bat izan beharko litzatekeela, horrela aurreko zikloaren ondorioak gainditu ahal izateko. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Ez dago preso. Gizarte zerbitzuekin lotutako ekintzak antolatzeko diru laguntzak jasotzeko deialdia ireki da. Arabako Foru Aldundiak ireki du gizarte zerbitzuekin lotutako prestakuntza ekintzak elkarteek antolatzeko laguntzak emateko deialdia. 40.000 euro zuzendu ditu gizarte zerbitzuekin lotutako ikastaroak, jardunaldiak, kongresoak eta mintegiak antolatzeko. Diru laguntza hauek irabazteko xederik gabeko elkarteek, fundazioek eta erakunde pribatuek eskatu ditzakete. Abra elkarteak alegazioak aurkeztu ditu EAEko auzitegi nagusiaren autoaren aurka. EAEko auzitegi nagusiak Eusko Jaurlaritzak Arabako mahastiak sormarkari emandako behin-behinekoen baimena atzera bota du. Epaiak argudiatu duenez, bi sor marka izateak nahasmen handia zor lioketela kontsumitzaileari eta Errioxa markari kalte egin liokeela.
Abrak alegazioak aurkeztu ditu autoa atzera botatzeko eta change.org plataforman sinadurak jasotzen hasi da. Apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusiak geldiarazi zuen Arabako mahastiak sormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena. Autoak dioenez, kontsumitzailea nahasteko arrisku handia dago. Izan ere, izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi sormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Iturri ofizialek adierazi dutenez, administrazioa izan da behin-behineko baimena atzera botatzeko eskaera egin duena. Abra elkarteak berraztartzeko errekurtsoa jarri dio argitaratutako autoari. Alde batetik alegazioetan elkarteak bi ardoek ezaugarri desberdinak dituztela argudiatzen du. Horretarako desberdintasun guztiak zerrendatzen ditu. Alkohol gradua, laborantzako eta mahatz bilketako praktikak besteak beste. Abrak azpimarratzen du sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina duela, eta oinarri osagarri gisa erabil daitekeela. Gainera, azaltzen duenez, Errioxako sormarkak ardoak ekoiztu ditzake Errioxako, Araba Errioxako eta 15% Nafarroako mahatzekin. Hala ere, Arabako mahastiak sormarkako ardoak 100%, Arabako Errioxako mahastiekin egin behar dira. Beste alde batetik alegazioetan azaltzen duenez, aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zeintzuk diren Errioxako markak jasango ditu ondorioak eta kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du. Horrekin batera elkartea, Change.org plataforman sinadurak biltzen ari da, Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Iturri ofizialek azaldu dutenez, auzitegi nagusiak onartzen baditu, arazoa konponduko litzateke, eta atzera botatzen baditu horren aurretik aurkeztutako epaiaren autoaren ebazpenari itxaron beharko lukete. Autoak arrazoia ematen badio Erriozako kontseiluari, Espainiako auzitegi gorenera joko dute. Green Power Iberia Bridgestone zirkuitoa Laudion izango da. Apirilaren 23an bigarren aldiz, lehen hezkuntzako ikasleak euren auto elektrikoekin lehiatuko dira zirkuito honetan. Irabazteko bateria amaitu gabe buelta gehien ematen dituenak irabazten du. Beraz, ez du irabazten azkarrenak, modu energetikoagoan eta jasangarriagoan gidatzen duenak baizik. Pasaden urtean Laudion ja egin genuen Green Power Iberika zirkuitu honen froga bat. Arrakasta handiz, naiz eta eguraldia ezen honena izan egun horretan. Eta ziur gaude aurten ere arrakasta handia izango duela ekitaldia. Orain Zumaiara egingo dugu salto, bertako Flixa munduko ondare geologikoko lehen 100 lekuen artean dago. Fenomeno geologiko ikusgarri horretako geruzek dinosauroak desagertu zireneko garaia ulertzeko balio izan dute. Lurraren historiaren 70 milioi urte baino gehiago irakur daitezke bertan. Gaur egun ere oraindik mundu osoko geologo askok jotzen dute bertara. Gure planetaren jokaera ulertu nahian, baina geologoak bakarrik ez. Bisitari asko hurbiltzen dira urtero Flixa ikustera. Hamaika telebista Zumaian izan da, ikusi.
Euskal Herria lurralde txikia izanik ere geologikoki oso aberatsa eta anitza da. Gaur Zumaian gaude UNESCO aitortua duen Euskal Kostaldeko Geoparkean eta horren baliotsua den Flixean. Bada munduko interes geologikoko lehen 100 lekuen artean dago Zumaiako Flixa eta bertan lurralde azaleratze estratigrafiko ikusgarrienetakoa dago. Geoparkean dauzkagun 10 kilometrotan 60 milioi urte inguru irakurri ditzazkegu. Lurraren historiaren 60 milioi urte inguru. Flixa Zumaiaren ez dakit, kanpoko entzak gehiago. Guk beti nola ikusi izan dugun, guretzat, niretzat behintzat ez da izan beti berezia nik txiki-txikitatik juten itzan ondartzara eta hori beti ikusita gendukan. Eta behitzen dut eta batzuetan ikusin dut forman iruditzen izatena, me recuerda un elefante, holako gauzak. Baina, bai, balore handia dauka. Pues casi un monumento al pueblo, porque es precioso, lo hemos visto toda la vida, nos ha gustado y nos gusta cada vez más. Flix es una formación geológica pues que le hemos puesto en valor ahora en el pueblo, ¿no? Desde hace unos años. Antes venían un montón de gente a investigar y pues ahora le hemos puesto al espacio a la gente que viene de fuera y así. Le hemos promocionado un poco, le hemos dado a conocer. Mucha gente, viene muchísima gente, cada vez más. Lo malo es que no hay sitios donde aparcar, se vuelve la gente loca buscando sitio. Por lo demás, pues fenomenal. Asko. Turismoa, eta 8 apellidos baskos ondoren handikan gehiago. Akordatzen naiz gu jutegea kalpea, eta zemiak izan zian. Atxa, ondo indezu jutea. Zumaiarra baino gehiago, kanpoko jendia. Baina, nik usten dut, ostalarintzat behintzat hona dela. Batzuk esango horren beste jende, batzuk esateko, propaganda iteguenean ere, no más turistas. Baina, gauza dana bere haraka, lo bueno y lo malo erderaz. Dauak horrekin ere, barkuare ateatzen da, eta ja, jende gehiago, batzuetan barkoa, besteetan bi. Depende zenba jende don, klaro. Nahiko jende ugari etortzen nahi da, eta gainea, aste honetan batez ere, ikasleak ikasten dutela Madrigoak, Kataloniokoak batez ere, ez hainbeste Andaluzi mailakoak, baino, eta baitere hemen ingurumenekoak. Hemen ingurukoak, adibidez, etorri dira Donostikoak, horioko batzuk baitere zutela ezagutzen, normalean DBH 2, 3, 4. Nahiko eratzun hona dakate. It's a marvelous geological formation going back thousands of years. Something worth seeing here in Zumaya. Internationally recognized. I like it very much, yes. Alors je viens à Zumaya pour voir les falaises de Zumaya, les plages avec les surfeurs, s'il y a des surfeurs, mais c'est pas dit. Le vent de Zumaya aussi. Et le très bel endroit qu'est le Pays Basque, parce que c'est très beau partout, donc on se régale. Et au retour, on va passer voir le musée de Balenciaga à Guetaria. Voilà, une belle balade de San Sébastien, tout simplement. Errarira egingo dugu salto orain, izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta transpertsonak aitortzeko xedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute herritarren parte hartzearekin. Gudarien plazan hasita kulturarteko plaza feministaraino. Ikus dezagun. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta transpertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izen emateko. Hemen atzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta holakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik.
Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ez dakit zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zela. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egon topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko txaian inauguratu genuen. Gakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak iten eta lanak iten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa zitzaite zutelako eta librezialako ere muhortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako bi, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zer zan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zer zan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoriarik eta bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko errestu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituzte egitera. Emakume referenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik atea zianak, edo behar ditugulako referente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Eta kulturan Saltelmo museora joko dugu, izan ere ikusgai jarraitzen du Nekane Aranbururen 80 berriak entsegu erakusketa. 1980ko hamarkada lan egin zuten hainbat kolektibo artistikoren lanak bildu dituzte, haietako batzuk oraindik ere jardunean dauden nazioartean edo gure artean. Hala nola, El Gallinero Zelaiazpi, Zapatari, Arteleku, La Fiambrera, Las Chamas edo Consoni. Saltelmo museoak 80 berriak erakusketa ireki du 80. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta.
Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 80 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki, baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da, ez bakarrik arte obrak, arte lanak, baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja momentu horretan eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizik eta da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adieraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Beraien artean, eta, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Beraien arteko harremana. Ez da kolektibo bakarri dira desente talde, batizpat azaltze zauden Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpizu Maian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon dago Txamas, eta horrelakoak ez. Eta gero, Santelmo Museoa beak oso papel garrantzitu izen zula, Santelmo lehengo museoan zegoen Sala Vanguardia izena zuna, eta antolatzen ziren, erakusketa kolektiboa gaina, 2 hilabete iraute zutenak, oso bizkorrak, katalogo bat editatzen zen, eta, movimentu handia zeon, ez? Eta gaina, horre hondin artistak, desente, gaur egun despuntatu dute, ez? Eta, esan gaina, kolektibo hauek ez zila bakarri gaina, igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutena. Zinbait jende bat, garai arteko movimentukoin, eta, hor geure batzuk nahiko gertu bilinenak, zauden, ez dakit nola esan, ekologiko kezka batzuk, generoa o feminismo kezka batzuk, ez dakit, aldibidez, soldaduzkakin hemen insumizio zea bat, ez? Bazeon baite movimentu horire, eta, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian Alto Sorno zaitzi izan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogako indikenel naiz dela 80. hamarkada igual gorra izan zehitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta ordu, kreatibidade aldeti baita, ez bakarrik artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak, ez? Disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita, teknologikoki aldaketa bada ona, ez? Batez pasatzea, analogikoti digitalea, baina horrek aukera berri batzuk emat ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa, ez? Kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala, Nekane Aranburun, beak esate udala tesi kuratorialeo bezala, ez? Osea, da bere tesi bat, eta tesi hortan kontatzena plasmatzea areto baten. Eta, egia da, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero toki batzutan, presentzia bat ez, badidez Amsterdamen, Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago, ez, bata bestakin. Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Ekainaren 4 arte ateak irekita izango ditu 90 berriak erakusketak. Bestalde zenbait hitzaldi eta jarduera antolatu dituzte. Xehetasun gehiagorako gerturatu Santelmo Museora edota santelmomuseo.eus webgunean arakatu. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain.
Gaurkoan BGHarekin izan gara, Sare Herritarra kolektiboaren bozeramailearekin. Maiterdiak pasata iritsi daguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin BGH Sare Herritarrakeko bozeramaileak, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta gaurkoan hizpide izango dugu preso politikoen nazioarteko eguna bera, apirilaren 17 dugu, beraz horri helduta testuinguru berezi batean ere iritsi da aurtengo honetan, saretik zein mezu duzu zabaltzeko? Behin dispertsioarekin bukatuta, luzatu nahi dugun mezu nagusia da, badela garaiaia salbuespen legediari amaiera ematea, egia da dispertsioa salbuespen legediaren baitan sartzen genuena, behin dispertsioaren fase hori gaindituta, gainontzeko esparruetan ere salbuespen legedia horrekin bukatzea ezinbestekoa dela da zabaldu nahi dugun mezu nagusia, ez? Baina gaurkoan ere Euskal Preso Politikoen kolektiboak ere agiria atera du eta sanalka banaketan jarri du arreta. Zer dakar etapa berri honen irekierak, izan ere orain gutxi zabaldu duzu etapa berri horren hasiera? Hori da, hasteko fase baten garaitzea eta bestalde sufrimenduaren amaiera, ez? Eta zentzu honetan gogora ekarri nahiko nituzke horren beste kilometro egin dituzten zenide eta lagunak, eta bai errepidetan bizia galdu edo eta zaurituta sortatu diren horiek gora ekartzea ezinbestekoa dugu aurre, ez? Baina iragarpenarekin batera, hainbat ekiltaldi egin izan diran eta hemen biktima horiek oroitzeko, zentzu horretan zer da falta dena, zen ere hor erreparazioa eta justizia hitz egin izan duzue? Uste dugu beharrezkoa dela narrazio edo relatoaren eraikitze kompleto edo oso bat, ez? Biktima guztiak arrazagutzen dituena maila berberean, ez? Izan ere hori zubiak eraikitzeko eta elkarbizitzarako ezinbestekoa baita, ez da? Gainera, sakabanaketaren amaieraz gabiltzala eta 2011an eginiko adierazpenaren aurretik ere dagoeneko abokatuek, Euskal Presoen abokatuek bazuten fokuan jarrita, horri heldu inbertzitzaiola, horri buelta emateko, zer zenlako ibilbidea izan da, juridikoki bertatik azkenan apustu bat ere izan da? Bai, hala da, eta ibilbidea izan da nahiko luzea eta iasan zaila. Ze dispertsioari begira esan denezake urratzik nagusienak azken 2 urteetan eman direla. Kontuan baldin badaukagu gainera eta iraungi denetik 2011 urtean gutxi gora bera, 11-12 urte pasatu direla eta aurrera pauso hauek dispertsioari begira azken 2 urteetan eman direla, ibilbidea luzea izan da, maldatsua, baina, egia da, nolabait fase honi amaiera eman zaiola, eta horri utzi behar zaio azken finean, ez? Amaiera horri eta hori da gauza positiboari. Eta nola igarri duzue agian kaleetan eta mezu hau nola iritsi den jendartera, ez? Izan ere nola egin, azken denbora honetako fase hau memorian edo belaunaldi berrien oroitzapenean galdu ez dadin? Aurretia adierazitako moduan, ez? Errelatua beti presente eukiz. Aurrera eginez, ezinbestekoa baita aurrera egitea, baina errelatua bizirik mantentzea zentzu guztietan ezinbestekoa da. Gainera, euka ez dina da pultsu herritarrak egidatu izan dituela beti ez, talako pausu berriak, aldaketak edo egoera berriak eurak, frantses zein espainar gobernuari begira ez, nolako balorazioa egiten duzue? Guk argi daukagu fase edo dispertsioaren fasearen amaiera eragile politiko, sindikal eta sozialen eta nola ez gizartearen parte hartzearen ondorio izan dela. Egia da, bai Espainiar gobernuan eman diren gehiengo horiek eragina izan dutela, baina hein handi baten eraldaketa, dispertsioari dagokien eraldaketa, eman den eraldaketa hori azken finean gizarteari zor zaio, ez? Eta zer da guk orain
gobernu bai frantsesari eta bai Espainiar gobernuari eskatzen dioguna, legearen aplikazioa eta salbuespenik gabeko legearen aplikazioa, ez? Segia da, dispertsioa bukatu dela, baina oraindik ere presoaren aferan lan asko egiteko dago, batez ere salbuespen legedi horri dagokionen, ez? Zorentze sakonduko salbuespen legedi horretan, hala ere lehenago aipatzeko ziklo baten amaiera iragarrita, erronka nagusia etxeratzea badela aipatu zuen, baina horren atzean azpimarratuko zenukete. Beno, berriro errepikatuko dut, ez? Etxeratze horretan azpimargarria da edo gure fokua ezarriko dugu edo jarriko dugu batez ere salbuespeneko legediari amaiera ematean, ez? Izan ere oraindik daude legedia batzuk, adibidez 5/2013 legedia, ez? Gradu progresioaren erabakitzea entzutegi nazionaleko epaitegietan uzten duena, edo eta 7/2003 legea, bizi osora arteko zigorrak aurreikusten dituena, edo eta bai 14 eta 2003 legea, Frantzian bete diren kondenak Espainian konputatzea ahalbidetzen ez duen legedia hori, ez? Ezinbestekoa da, batez ere legedia guzti horiek alde batera uztea eta egoera berriari egokitzea, ez? Eta aipatu dituztuenetatik ez dakit esaterako hasteko, Frantziako urte horiek ez konputatzea gero Espainiar estatuan eta horriei juridikoki nola heldu altzaie une honetan edo ze aukera agertzen dira? Bueno, beharrezkoa da, esan bezala, beharrezkoa da salbuespeneko legedia hori bertan bera ustea eta derogatzea, ez? Eta horretarako beharrezkoa da berriro ere eragile desberdinen arteko elkarteratzea eta alderdi politikoan, alderdi politikotik ere Madrilen batez ere eta bai Frantzian alderdi politikoek beraien lana egitea eta hori ere beraien agendan barruan sartzea, ez? Beraz, bizi osorako zigorrekin ere ez, antzeko ibilbidetik egita da pusta. Jala da, hori da, salbuespen legedia guztiekin bukatzea da erronka berria, ez? Eta hortik joko dugu guk. Egia da, azken hilabete eta azken urteetan ez, albiste gehienak, honekin lotutakoak bai izan direla gradu erregresioen albiste horiek ez, zenbat eta zenbat postazun eman izan duten une askotan ez, behintzat, aurrera pausak ikustea, baina zer suposatzen du alakoak behin eta berriro ez, kasik eta astero ikusten baititugu. Gradu erregresioari dagokionez, esan nezake, guztira 110 preso egon beharko liratekela 3. graduan, eta 110 preso hiletatik 33 baino etzaiela gradu erregresioa arrasagotzen. Eta hor gainera, arazo nagusia da, gradu erregresio horiek onartzeko eskumena Eusko Jaurlaritzari dagokiola, baina gero, behin betiko gradu erregresio horren ebazpena entzutegi nazionalari dagokio. Entzutegi nazionaleko epaileari, baina gaur Auzitegi Goreneko doktrinari erreparatuz, doktrina berriari erreparatuz, nahikoa da fiskalak helegitea aurkeztea gradu erregresio hori bertan bera geratu dadin. Horrek implikatzen duen guztiarekin, ez? Eta azken finean da epaileari egozten zaion edo egokitzen zaion eskumena fiskalaren eskuetan ustea. Hori, zentzu juridikotik ulertezina da, erabat ulertezina. Bai ez, izan ere, ez dago bermatuta ez behin Eusko Jaurlaritzaren pean den espetxe batek ez, progresioa eman eta gero atzera egingo ez denik ez dago ziurtatzerik. Ez dago ziurtatzerik ez, eta gainera, zentzua dauka eskumena Eusko Jaurlaritzarena denean, gertuko tribunalek eta gertuko eragileek, erespetxe eragileek, erabakitzea benetan preso hori 3. gradua bereganatzeko prest dagoen, edo ez dauka zentzurik baiezkoa behin jasota Madriletik, hau da, atzerrikoa den eragile batetik edo organu batetik gero ezezkoa ematea ez duelako presoaren jarraipen zuzena eta ez daukalako presoaren jarraipen estu bat. Ordan ez dauka zentzurik. Eta zerrari da ematen presoengan ez, hau pairatzen orain une honetan dabiltzaten horiengan?
Sufrimentua, ez? Azken finean da, batean jasotzen duzu notizi oso positibo eta oso ona, batzuk gainera kalera ateratzen dira, eta behin kalean egonda eta lan merkatuan egonkortuta, berriro ere fiskalak erabaki hori elegiten baldin badu, edo epaileak ebasten baldin badu, preso horrek ez daukala 3. gradurako aukerarik, berriro ere espetxera bueltatu behar da. Hori da, izugarrizko sufrimendua, bai familientzat eta nola ez presoarentzat. Eta hor faltan botatzen da agian EAeko edo Euskal Herriko erakundeen eta Espainiako auzitegien arteko harremanen bat, edo zer da horre faiatzen ari dena? Guk Eusko Jaurlaritzari bai eskatu izan diogu kontundentzia gehiago zentzu horretan, ez? Salaketari dagokionan egoera horiek salatzerako orduan. Eta, beste alternatiba batzuk ere existitzen dira. Egia da, graduen progresiorako eskumena azken erabakia entzutegi nazionalean dagoela, baina adibidez 2 egunetako baimenak emateko eskumena Eusko Jaurlaritzari dagokio. Beraz, Eusko Jaurlaritzari askotan esan diogu, ezinezkoa baldin bada azken finean eskumen graduen progresiorako azken ebazpena zuei ez dagokizuenez, baina bai ordea 2 egunetako baimenen eskumena, eman 2 egunetako baimen gehiago, eta horrela presoak badauka behintzat gizartean edo gizartera egokitzeko baliabide eta aukera gehiago. Beraz, Jaurlaritzak berak izango luke tartea, nahi izanenez gero, egoera txar hori hobetze aldera. Hori da, nolabait hobetzeko, hori da. Eta bestaldetik, honetaz, aparte nolako balorazio egiten duzu ez azkenean orain gutxi, jaso dute espetxen eskumena bera Euskal Herriko gobernuek, aldaketa horretatik zer balorazio egiten duzue edo zer kritika? Egia da balorazioa positiboa, orokorrean positiboa dela. Oraindik goizegi da balorazio orokor bat egiteko, duela gutxi bereganatu du eskumena Eusko Jaurlaritzak zentzu horretan, espetxe politikari dagokionen, goizegi da, baina balorazio positiboa da. Egia da Eusko Jaurlaritzak gradu dixente arrasagutu dituela. Gero bat tamalez, azkeniko erabakia ez dagokio berari, ez? Baina saretik egiten dugun balorazio positibo bat da. Bai, ez da, gainera horretaz aparte, eta ipatu ditugunez aparte ere, ieslari eta erreportatuak ere hor badira, kasu honetan zein dugu egoera, izan ere agian ez da hainbeste hitz egiten den gai bat? Bai, egia da, uste dute okar espaldemanago, 5 direla oraindik 5 deportatu direla eta 20 bat ieslari. Eta egia da hauek ere gatazkaren parte ere badirela eta hauek etxeratzeko irizpideak ere esarri behar direla, ez? Eta guk honen inguruko lanketa desberdinak egin ditugu eta hauen etxeratzerako irizpideak ere markatu izan ditugu eta hauek ere baditugu kontuan. Eta hor zintzuk izango liatezke azpimarratzeko jarraibideak edo egoera bera aldatzeko pausuak? Orain arte egin ditugun berdinak, ez? Dinamika desberdinak aurre ikusi, bai presoen aferari dagokionan eta baita ieslari eta deportatuen aferari begira, iniziatiba eta dinamika desberdinak eta alderdi politiko, sindikal, eragile eta gizartearekin hartu emana eta salaketa soziala, ez? Gainera, aipatu dugunez, egoera ez xamur horren erdian ere badira gaixorik edo, gaixoago badiren presoak larriki gaixorik daudenak, barkatu. Kasu honetan, ez baina orain gutxi, apirilaren 7 Osasunaren nazioarteko eguna bera izan zen, euretaz akordatu eta oroitu zineten, ez? Kasu honetan zein da egoera bera? Egun uste dut, 14 bat preso daudela larriki gaixo, eta ezinbesteko dauei legea aplikatzea. Guk ez dugu inolako benefizio berezirik eskatzen hauentzat, guk legedi aplikatzea eskatzen dugu. Eta zentzu honetan, kode penaleko 80.4 artikulak berak esaten du gaixorik dauden, edo gaixo edo larriki gaixo dauden presoak, etxean egon beharko luketela, edo badaudela aukerak, 80. artikulu horren bitartez, hauen kondena suspenditzeko aukera. Adibide bezala esan dezaket, Griñanen kasua. Griñanen espetxeratzea atzeratu egin da, bera gaixo dagoelako eta tratamendu bat jasotzeko beharra dagoelako, edo bere egunean zaplanaren kasua ere. Beraz, baliabideak badaude preso horri gizatasunezko irtenbideak emateko, ez? Ulertu daiteke oraindik ere ez, legea bera ez da aplikatzea lako kasu larrietan gainera. Ez dugu ulertzen, egia esan ez dugu ulertzen, eta horretan hori ere gure lanaren beste zati bat da, ez?
ez dago juridikoki behintzat, ez dago argudiorik hori mantentzeko. Azken finean, ondorioa izan daiteke dela mendeku politika bat. Bai, ez, hala ere egia da gure inguruko gobernuek, ez, Euskal Herrikoek kasurako, ez, halakoen aldeko adierazpenak bai egiten dituztela, hala ere ez, frustraziotik ere asko badu, ez, lan honek. Bai, egia da, azken finean ez dagoelako, esan bezala eskumena ez dago Eusko Jaurlaritzaren eskuetan, ez da zentzu honetan, ez da larriki gaixo dauden presoen afera honetan ere, eta impotentzia sortzen du, egia da, salaketak eman direla maila instituzionalean, baina hau Espainiako judikaturari dagokion lanketa da, eta nola ez Espainiako gobernuari. Eta zentzu horretan, nolako harremana duzue erakunde hauekin? Guk etengabe egiten dugu lan eragile politiko, sozial eta sindikal desberdinekin, eta lantzean behin beraiekin elkartzen gara, presoen egoeraz mintzatzen gara, eta horren inguruko ikuspuntuak elkarbanatzen ditugu, eta irtenbideak saiatzen aurkitzen gara, behintzat aldugun aurrean. Gaina, zentzu horretan ere igual aipatzeko bada foro sozialak bere ibilbidea bukatutzat eman duela, ez? Nolako berria izan da hori zuentzako, noski elkarlanean aritu izan zarete orain artean. Ongi, beraiek fase hau bukatutzat eman dute, elkarlanean aritu gara, eskerrak baino ezin dizkiogu eman foro sozialari, eta oraindik egiteke dagoen lan hori, guk gure gain hartzeko intentzioa daukagu, ez? Ez, talentxago ere aipatzen zenuen, ez, nola alderdi politikoekin, eta, bestelako eragileekin akordioak lortzare badela bidea inhandi batean, ez, gatazka honen, eta egungo egoeraren konponbideari begira, uste duzu bigarren fase honetan hori saiago izango dela, edo nolako aurreikuspena egin daiteke? Printzipioz ez luke behar. Izan ere, giza eskubidez dihar dugu eta hau guztioi dagokigu, ez? Giza eskubideak berbatzea guztioi dagokigu, beraz, ez luke saiagoa izan behar, eta esan bezala dispertzioa ia salbuespen legediaren baitan sartzen baldin bada, ez dauka zertan gainontzeko salbuespen legedia horien aurkako lanketa horretan oztopoak, erakunde desberdinetatik oztopoak jartzen. Gero gainera ez, jendea ere kezkatuta aritu da sareetan ez, kaleetan apaltze bat emango zen ez mobilizazioei dagokienean, hori ez nola ikusten zu ez, ikurraldaketa ere hor bada, eta azkenean ez, bada aldaketa momentua eta jendeari askotan kosta egiten zaio ere. Bai, baina horretan ibiliko gara gu ez, jendeari ez hasteko baliabide jarriko ditugu, dinamika desberdinak ere oraindik aurreikusiko ditugu, adibidez datorren apirilaren 29 Donostin prentzaurreko jendetsua deitu dugu saretik, eta dinamikekin segituko dugu orain arte bezala baldin eta jendeari. Ez dugu gehiegi somatu jendea zentzu honetan apaldu egin denik, baina apaltzekotan baldin badago gure lanarekin segituko dugu, eta hori ekiditen saiatuko gara, ez? Tira ez, egoera gainera aurre ikusi egiten zen, eta urtarrian bertan ere ez manifestazio horretan, beraz hor bada ondinako pultsoak. Bai, hori da. Gainera, genukan hor beldur pizkat zentzu horretan esaten genuen, igual jendeak dispertzioaren amaierarekin igual pizkat apaldu egiten da, baina ez, jendea oso potente atera zen Bilboko kaleetara, jende pila bat, beste urte batzutan, COVID-a erdian izan dugula, baina jende beste urte batzutan baino jendetza gehiago pilatu da urtarrilaren 7an Bilbon, eta hori oso positiboa da eta oso pozgarria. Eta gero bego orain ez, hauteskunde zurrumile batean sartuta gaudela, maiatzaren 28 hemen baditu, baina aurrerago ere batoz estatalak eta abarrak, eta zentzu horretan, jendea badak eskatuta ia Espainian eman daitekeen ez, PP eta Voxen arteko gobernu bat, behintzat ez, hildo horren edo antzeko egoera bat, hori zuek ere kezkatzen zaituzten? Bai, egia esan nolabaiteko beldurra ematen digu, ez? Horrek azken finean suposatuko duena da paralizazioa. Eta beraien kanpainetan, gainera zuzenean esan dute, horrelako egoeretan, beraiek egingo duten, beraien lana izango dela, orain arte egindako lan guzti hori paralizatzea, ez? Eta horrek nolabaiteko kezka
sortzen dugu eta eragiten dugu eta baina izan erolakoetan ez dakigu norainoko iritsi edo noraino iritsi daiteke. Bai, hala da, egia da, dispertsioari dagokionean eskumena Eusko Jaurlaritzak, gradu erregresioan eta dispertsioaren inguruan eskumena Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dagoen heinean, ja hortan ez daukala esku hartzerik gobernuek hori da, ez lutela esku hartzerik, baina adibidez salbuespeneko legedia bertan bera usteko eskumenean, bai, botere legegilea eta azken finean ejekutiboa, batez ere ejekutiboa beraiei dagokielako, ez? Zailtasunak suposatu ditzak. Horretara adi egon beharko gara, ez da, eta lanean jarraitu eta bukatze aldera, eta lehen ere aipatuzu, ez, badituzuela hainbat mobilizazio eta esku artean, eta hor ikusi ditugu etxera egunak, edo horrela dituzu okerrez banabilez, hainbat tokitan, zentzorretan eta elkarrezta bukatze aldera zer mezu zabaltzeko. Beno, dinamika desberdinekin jarraituko dugula, dinamika horien artean etxera dinamika ere badago, eta azkenean da salaketa jai giroan eta era positibo batean egitea, ze horrek uste dut jendea gehiago mobilizatzen duela eta jendea gehiago erakartzen duela, ez? Zurruntasun horretatik aldenduz eta nolabait jai giroan eta era positibo batean. Horrela ere egin daiteke, ez da? Hala da. Hori da, eskerrik asko dugu, gaur gurekin egotearren. Eta horrela iritsi gara albistegaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11 puntu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da.